Inauterien jatorria antzinako Erroman dago. Naizta geroago tradizio katolikoak egokitu, Garizumaren aurretik ospatzeko. Hala ere, Euskal Herrian neguaren amaierarekin eta udaberriaren etorrerarekin ere lotzen da. Landa ere muentzat, trantsizio horrek gabetasun eta hotz garaia atzean ustea esan nahi zuen. Oparotasuna, musika eta kolore festa batekin ospatzeko. Tolosa, Gipuzkoako inauterien epizentroa da. Jaia, ostegun gizenarekin hasten da. Jai handien gizako txupinazoarekin, txarangen musikarekin eta tradizio gastronomikoarekin. Inauteriak asteartera arte ospatzen dira, baina kontuz, ez dira egunero mozorrotzen Tolosan. Donostian, konpartxak inauterien bihotza dira. Bomo Jainkosaren etorrearekin hasten dira jaiak. Hau da, konpartxek ostegunetik asteartera prestatzen duten desfile eta mozorro ikuskizunetatik lehenengoa. Bestalde, Bilbok bere ohiko ikuskizuna ospatzen du. 1979tik geroztik Bilboko konpartxek berritua. Farolin eta zarambolasi egindako epaiketa da hau. Herritarren isla diren bi pertsonaia, humorez eta satiraz betetako ekitaldi batean. Araban, Gasteizek dakar festari jendetsuena, baina Zalduondoko inauterien tradizio paregabeak eusten dio. Bere protagonistak, Markitosek, herriko gaitzak korpusten ditu. Eta epaitu eta erre egiten dute, umorea, kritika soziala eta euskal mitologian hasten dituen zeremonia batean. Lurraldeko ospakizun xelehorrenetako bat, alegia. Ezin ditugu lantzeko inauteri mitikoak ahaztu, Nafarroan. Bertan, Mielotxin bidelapurra 3 metroko altuera duen lastosko erraldoia harrapatu, tirokatu eta erre egiten dute. Baina, Zuberoako maskaradak zalantzari gabe, landa inauteri ikusgarrienetakoak dira. Bi bandotan banatutako irudikapena da hau. Gorriak, dotore eta zibilizatuak eta beltzak, zarpaiak eta kaotikoak. Lau hilabete Zamaltzain, Kantiniersa, Boame edota Kauteren gizako pertsonaiek desfilatu eta dantzatu egiten dute, hainbat herritan zehar dabilen ikuskizun batean. Inauterien itxiera Sardina erretzearen egunak markatzen du. Horrela, inauteriei agur eginez, humorez eta antzerkiz beteriko zeremoniarekin.